Zer behar da bizitza ez dadin eten? Zaintzaren zein alorretan pausatu beharko genuke begirada dauden hutsunei erantzuteko? Emagineko Ainara Santamaria Barinaga Rementeriak, Miren Arangurenek eta Monika Mendiberrik liburua sortu zuten iaz zaintza sistemaren errealitate eta ondorioak biltzeko. Ainara Santamaria Barinaga Rementeriarekin elkartu ginen ez dadin bizitza eten liburuaren lerro arteko azpimarretan sakontzeko. Eta esan bezala, Borbor Solasaldi zikloko podcast edo atale honetako gonbidatua Ainara Santamaria dugu, emagineko kidea da bera eta besteak beste ez dadin bizitza eten liburuaren egiletako bat. Kaixo Ainara, zen moduz? Apa izar, ondo, eta zu? Ondo, hemen liburu horretako eta egindako lan eta azken urteetan egin den lan guztiaren lerro arte hori entzuteko eta irakurtzeko prest. Esaten genuen hitzaldiaren hasieran, zelan liburuan jaso duzuen zaintzaren inguruko lanketa, edo pizkatxo bat, herrian herri eta bizitza ezberdinetan egindako gogoeta, edo identifikatutako hutsune, gatazka, konflikto, edo deitu dena dela, hori zuek jakingo duzu, ez ziurrenik asko hobeto, guzti hori plazaratzeko alegina. Egia da mugimendu feministatik greba orokor feministarekin, eta lehenagotik ere zaintza erdigunean jartzeko apustua egiten zela, zaintza politikak eta zaintzaren sistema berplantatu beharra, eta liburu horren argitalpena etorri da gerora. Nolatan erabaki zenuten liburuaren aldeko apustua egitea, edo zaintzaren gaitegi eta ertz guzti horiek argitalpen batean biltzea? Esan izan gure erabakia... Euskara batu nenbiot? Nahi duzun bezala. Esan izan gure erabaki bat libura aurkeztea, izen zan geixa gonbidapen bat, Iratzar Fundaziotik etorri zana, zuk esan duzu zaintzan gaia mugimendu feministan, aspaldi bilela mugimendu feminista gai hori xaxatzen, eta emaginen behi bazin urte batzuk zaintza prozesu edo zaintza sistema eraldatzeko maila lokalin prozesu ezberdinetan parte hartzen ebilena, bidelagun gisa, eta pixkat hortik etorri zan, lan horren ondorioz jasotako esperientziatik eta jakintzatik, hitzaldi baten arira, Iratzarreko gonbidatu gaitzuen, hitzaldi bat ematera egungo zaintza sisteman inguruan, eta hor gustatuakuen zer kontatzen genuen, emaginetik edo nola kokatzen genuen gaia, eta hortik etorri zan gonbidapena, iazko urrixin liburu bat ateratzeko, justu izan zen greba feministan atarian, nahiko eromen, izan zen guretzako importante izan greban esan helburu bat, greban, ez dakit nola, esan grebarako gotea liburu hau, baina ikusten genuen, izan alzala, grebak zabaltzen eztabaida hori, plazaz plaza edo herriz herri edo tokian toki, zabaltzeko beste tresna bat sortzeko aukera polita, eta horregatik esan gentzan proiektu honi, bazan beste modu bat, ordura artean eta hemen esan da eta idatzitako gauzak biltzeko guretzako aitzaki bat izan emaginen gure artean gauza batzuk adosteko, gehiago fintzeko eztabaida batzuetan, eta Irun Artin idatzitako lan bat izan da, Monika Miren eta Irurok ibili ginen liburuan idazketan, eta egia esan da polita izan zen liburua idazteko prozesu beraz, ze egiten genuen idatzi bakoitzak ataltxu bat, eta gero denok irakurri eta denok eztabaidatu, orduan guretzako izan zen, barne mailan zaintzan ingurun gogoetatzen jarraitzeko aitzaki polit bat. Eta gero liburuak eman daun ikuste dut, tresna izaera hori, liburu Iratzar Fundazioak etaten da otxun liburu honek txalapartakin kaleratzen dutxu, eta helburua bada elkarrizketan jartzea, eta horregatik dauka formatu mugatu bat.
hasieran ez da oso luzea, nahi dut esan, eta hasieran gu juten gineni, hasieran pentsatu genuen motz geldituko, motz edo oso luze ingoakula aipatutako karaktere kopurua, eta gero konturatu ginen, lan handiago izan zela kendu edukiak ibili ginelako hor sartu alizateko. Orduan, zean tresna erraz bat sortu nahi genuen, euskaraz bai, guretzako importanti zalako zaintzari buruzko diskurso askotan gaztelaniaz edo ingelesez edo topatu alda errazago euskeraz baino, eta bazan euskaraz eduki hori kaleratzeko eta referentzia horiek euskaratzeko modu bat bai, eta holan animatu ginen. Egia esan da pozik, gero ibilbide bat eukia belako liburu bai, eta jendeakin eztabaidan hartu da belako gorputza, hemen esandako gauzak, inondik inora bez ez da jasotzen hemen guk gogoetatutako guztia, baina bai jasoten da behintzat horren zati txiki bat, eta bai ematen dago gai hau hizketa gai jartzeko aitzaki bat behintzat. Liburu horren edo liburu baten atzean beraz, hiru liburu edo hiru pertsonaren ideia zaparra da eta milaka pertsonaren historioak, egoerak eta errealitateak agertu edo topatu daitezke ziurrenik, zaintzak azken finean jende guztiari eragiten diolako. Ze helbururekin erabaki zenuten liburu hori jendartearen eskura jartzea? Alde batetik nik uste dut guretzako lan hau inondik inora ez da emaginek bakarrik hausnartutakoa, guk esandako tokian tokiko prozesuetatik eraten dugu asko, eta hor auki dugu aukera urte luzetan zaintza lehenengo lerrunda bizen zaintzaile askokin egoteko, eta bereziki horren ahotsa helduarazi nahi genuen modu honetan. Liburu honetan barne hartuta beraien aldarrikapena, egoera eta pixkat eremu horretan gertatzen da bilenari argi pixkat jarrita. Gero bestetik guretzako zaintzailean ahotsa inspiratzaile eta baliogarri egiteko modu bat izan zen pixkate aitortza hori egiteko zaintzaile guzti horri danei, baina aipatu nahi noa, guretzako mugimendu feministak esan izen dabena zaintzan ingurun, edo mugimendu dekolonialetik, edo antikapazitismotik eta egiten dizen gogoetak zaintzan ingurun beti izen dizela oso altagosti importanti gai honi begiratzeko ordun, eta nolabait guzti horretatik jasotakoa bada hemen, ez da inondik inora beze emaginek eserra asmatu da bela. Eta bazan, gai hori erdigunean kokatu, agendan kokatu, eta nolabait era ulergarri eta sintetiko baten, zaintzan problematika hori alik eta jente gixen eskuetara heltzeko modu bat, hortik apurtxu bat, eta lehen esan duten eztabaida sozial hori bultzatzeko asmoz, bai. Nola laburtuko zenuke bakigu hitz gutxitan azaltzea zaila dela hainbeste kontu jasotzen dituen usta edo lan bat, baina nola laburtuko zenuke liburuan jasotzen den mezu hori edo mami hori? Nik esango nean liburua ez geunken argi zelan amaitzuko zan, hasi ginen idazten, baina bai geunken argi zelan hasiko zan, eta argi geunken hasiko ginela zaurgarritasunaz eta elkarmenpekotasunaz eta ekomenpekotasunan ikuspegi hori ekartzen, ez? Guk inguruarekiko edo beste pertsonokiko daukagun dependentzia harreman horren horri buruz hitz egiten, eta pixkat esango nean, ekarten da bela zaintzak dana aldatzeko giltzari aipatzen dugu askotan, ez? Badala bizitzak erdigunean jartzeko eta gure zaurgarritasuna behatzeko eta hortik abiatuta bizitza mantendu ahal izateko beharrezkoa dizen lan, denbora eta esportzu guzti horrei danei buruzko gogoeta,
baina bebai bada bueno, badauka zaintza gaur egunin ezin da erromantizatu, ze badauka potentzialidade hori beste era baten bizitzeko eta beste etorkizun batzuk asmatzeko, baina gaur egunin bada bidegabekeri eta esplotazio ugari emoten dan eremu bat. Eta zentzu horretan, nik esango nan hori guzti hori dana erakusten da bela bebai, gaur eguneko zaintza antolatzeko erak sortzen dutxun bidegabekeri desberdinak, bereziki emakumeen bizitzetan eta bereziki geroz eta gehiago arrazializatutako emakumeen bizitzetan. Eta pixkat bai bada zaintzekiko daukagun ardura kolektibo horrei dei bat egitea, ez? Nolabait. Bueno, hau ez dela bakarrik zaintzaileen edo zaintza beharretan dagozan pertsonen auzi bat, zaintza ulertuta bebai bizitzan danok momentu ezberdinetan, momentu guztietan era ezberdinetan beharko dugun elementu bat dela, eta beraz, horrek eskatzen dozkula, zaintzen ez badugu, bizitza bera gelditzen dela pixkat kolokan, ez? Eta ardura kolektibo hori, hau bestera baten antolatu alizateko, orekatzeko, dago esan gaur eguneko desoreka, bidegabekeriak irregularidadik eta guzti horredanak apur bat bestera baten antolatzeko, eta ardura hartze ezberdinak komunitate mailan, erakunde mailan, pixkat hortik. Hartzen dugu, amaieran ekartzen dugu mugimendu feministak azkenengo urtetan egin daben sistema publiko komunitarion aldarrikapen hori, baina gure helburua esan liburu honetan erantzunak ematea, zentzu horretan, zen ikuste dut hori, jungo garela horrei gorputza ematen apur bat plazaratu dan alternatiba horrei edo planteatzen dan ideia horrei, eta mugimendu feminista dela hori eztabaidatzeko plaza egokiena, baina bai ekarri nahi genuen ahotz hori bebai, zabaltzen dutxulako gaur eguneko zaintza eredu hau krisian dagoena eta ezinean gabiltzana edo ezinera eruten gaitxuna guztiok, bestera baten antolatzeko aukerak zabaltzen dutxu, eta hori, horti pixkatxu. Orduan, zaintzaren ardura kolektibizatzeko nahi edo behar batetik dator, zaintza sistema bera ere aztertuta nola eralaketa beharrezkoa duen erakustera datorren lan bat da, eta horretarako aipatzen zenuen hasieran, ez, zelan kolektibo eta sektore ezberdinetako realitateak eta egoerak ere bai azaleratzen zelan arreta, denbora eta hitzak jaso izan dituzuen, azken film batean zaintzak ertzasko dituelako. Liburuek normalean sarrera, korapioak eta amaierak dituzte, sarrera eta amaiera argi zen eukaten, landu beharreko korapioak ere bai? Bai, korapioa nik esango nahan konstante badala, liburu honetan sarreratik bertatik korapio bati buruz, korapio ezberdinak planteatzen dileko zaintzan ingurun agertzen dizenak, baina gogoratzen dut, eta batzuetan busten gara, ez dakit, planteamendu bat egitera, eta beste batzuetan iruditzen zitzaigun da, zegoen atal bat, kapitulu bat, azkenin ez genuna sartu, baina gu idazten egon ginenin meloiak deitzu gintzana, ez? Eta juten ginen kokatzen, guretzako gu ondio adosi pintzen ez garen meloi ezberdinak, eta nik esango nahan korapioa konstante badala, interpelatzen gaitula liburu honek guztioi, guk zaintzarekiko daukaguna hartu eman hori eta ardura hori ipintzen dabelako edo konpromiso hori ipintzen dabelako pixkat erdigunean, eta zentzu horretan interpelatzen gaitzu era ezberdinetan, baina nik esango nahan, bereziki absentzia handienak, momentu honetan gizonen partetik zela, erakunden partetik bai, eta absentzia horrei zuzenin hitz egiten jakue liburu honetan, baina bebai nolabait emakume txuri modun daukauzen privilegioen ingurun behitz egiten dauze. Hasieratik esaten dugu zaurgarritasuna badala danon kondizio, baina ez gaitzula danoi bizitzan erabardinen ikutzen, ez? Eta nolabait gure privilegioek bebai zaurgarritasun hori eta bizitzan sufrimentu hori gorpusteko leku ezberdinetan kokatzen gaitzuela, eta zentzu horretan
emakume txuri bezala ditugun privilegioak begiratzeari zabaltzen dotzagu ate bat liburu honetan, eta bereziki gure praktikei bai, ez? Izan zaintza langilei lotuta, garbitzaileei lotuta, egiten duzen kontratuei lotuta, azpikontratazioa, guzti hori dana, ez? Guk egiten dugula, sarri. Korapilo edo aribola erraldoia da, egia da batzuetan, metaforari jarraituta, urratzaren begian sentitzen dugula, ez? Gure bizitza edo gure burua, eta beste batzutan urratzaren punta horrek zelan gure buru edo bizitza zizatzen duen. Urtebete igaro da liburua kalean dagoela, geroztik aurkezpen eta tailer ugari eman dituzue zaintzaren arira ere, liburuak eta lan honek ere badauka tailerre aldaera, ez? Hainbat pasarteren bidez kontzientziazio eta nola baiteko eraldaketa bat egitea bilatzen duena, zuk bat aukeratu beharko bazenu, zein izango litzateke eta zergatik? Eraldaketan nondi jo? Bai. Nik uste dut gaur egunin zaintzari buruz asko hitz egiten dela, hitz berdinak erabiltzen duzela gauza oso ezberdinak aipatzeko, eta nik uste dut benetan zaintzari buruz ikuspegi feminista batetik hitz egiten badugu, hor ezinbestin zaintza eremuan, bai eremu profesionalin eta bai eremu informalean dagoen hiperfeminizazio hori edo emakumeek daukaten presentzia desorekatu hori eraldatzeko korapilloari edo behar horri heldu behar dutzala, trantzizio feminista baten pentsatzen dugunin zaintzan eremun, eta ni bai pentsatzen dut bai beste alde batetik hiperfeminizazioakin aparte beste gainditu beharreko beste elementu onditako bat, dela dagoen familiarizazio handia, ez? Gaur egunin zaintzak hemen sistema oso familiarista baten antolatzen dira, familiak di zaintza beharrak asetzeko erreferentzizko lehenengo joten dugun atea, eta era berin maite duguzen edo nahi duguzen zaintzape familiakoak izaten di, ez? Eta hor bai, nolabait familia esaten dugunin trampa egiten du, ze familian askotan emakumeak di horretaz arduratzen dinek, eta nik uste dut plantamendu feminista batek ezinbestin gitxienin bi desfamiliarizazio eta desfeminizazioari heldu behar dutzela ezinbestean, eta uste dut geroz eta gehiago bai arrazalizatuan gutxitze horri bai ezinbestean ekarpenen behar dutzela mugimendu feministatik zaintzari buruz planteatzen din diskursutan. Zagit ondo erantzututa. Bai, erantzun diazu. Bai, nik uste dut hiru korapilo horrek eta gero privatizazioa bai egongo litzateke, ze geroz eta gehiago da privatizatzen dabilen eremu bat zaintzana, naiz eta gaur egunin ja ez da oso erraza zer dan pribatu, zer dan komunitario, ez? Komunitario esango nuke argiago, baina publiko eta pribatuan arteko muga hori geroz eta lausoago da, eta nik uste dut hori badala erronka bat, baina ikuspegi feministatik planteatzen dugunin gai hau, bereziki nik uste dut honek emakumeen bizitzan eta sistema familiarista horren ondorioz, bai dala gure kulturagatik, baina baita erakundetatik bideratu eta sustatzen dan eredu bat, inaundi baten gizarte zerbitzuen baliabide eta laguntzen ikuspegi horretatik bai, asko sustatzen da, jakintzat ematen da, nolabait familia dela beharroiei, zaintza beharroiei erantzungotzen lehengu eta beraiek direla gero hor osagarri modun sartuko izen laguntza batzuk, baina inundik inora ez da hartzen horren hasieratik ardura publiko bat, ez? Eta nik uste dut bi elementu horiek arrazializazioarekin batera badala gainditu beharreko
korapilo bat, aipatu duzun mogun, baldin eta beste era baten eta askoz justuago izango den eredu baten antolatu nahi gauz. Privatizazioak edo sistema publikoaren gainak edo beak bai klasizismoaz ere hitz egitera garamatza, segun eta zelako baliabideekin aurre egiten diozun bizitzari, izan eremu pribatutan edo publikotan, horrek ere bai ondorioak dituelako jaso edo eman dezakezun zaintza lan horretan. Bai. Hor ondorio zuzenak, horregatik esan dut privilegioen revisio hori egitea importanti dela, ze gaur-gaurkoz aukera daukaten familiek jakinda zerbitzu publikoak sarritan mos gelditzen direla gure beharrei erantzuterako ordun, aukera daukanak hor zaintza lan horiei erantzun ahal izateko normalean azpikontrataziora joten da, eta azpikontrataziora jotzen da nin, gehienetan egoera oso zaurgarrian dago esan emakumeen bizi behar horrekin aprobetxatzen da. Profesionalizatutako zaintza lan guztietan badaudela ezaugarri komun batzuk, eta dela alde batetik hiperfeminizazioa, baina beste batetik prekaritatea, ez? Prekaritatea ez ulertuta bakarrik lan baldintzei, baizik eta bizi baldintzei orokorrin, eta da oso lan eremu ez egonkorra, baldintza oso txarretan egiten dana, soldata oso bajuekin, sarritan beste lan batzuetara jardun bikoitz edo hirukoitzetara behartzen zaituena. Orduan, hor asko daukagu fintzeko, eta nik uste dut bai, hor pixka trampa moduko bat egiten dugu, profesionalizazioa ulertzen dugulako zeo zer ona bailitzan edo aurrera pauso bat bailitzan dugun, baina gero profesionalizazioa ikusten gabiz, hor erreproduzitzen dela eremu informalin edo eremu sozialin emoten dan aitortza eza, balio eza, beste maila ekonomiko baten edo, bai. Askotan entzun izan da, ez? Edo ideia ezala zaintza esklabua dela, edo zaintzaren esklabutza eredu hori egon dela azkenengo urteetan oso errotuta gure gizarte honetan. Nola egin daiteke hortik iez alegia, nola iraul daiteke zaintza eredua, edo nola irauli beharko litzateke modu jasangarri eta bizigarri batean sentitzeko pertsona gorputz eta genero guztiek, eta jatorri guztietako pertsonak, claro. Nik soluzio magikorik ez daukat, baina bai pentsatzen dut, lehen esan dut emagun badaudela absentzia handiak, badaudela alde batetik gizonek kontu honetan hartu beharreko ardura hartze eta kargu hartze bat, inplikatu behar bat, hori ezinbestean, ze bestela sarritan irekitzen dugu zenin zaintza eraldatzeko prozesuape bai, hor interpelatuta eta inplikatuta sentitzen dizen pertsonak, beste behin oin arte etxeetan zaintza ardurak hartu dituztenak, sarritan adineko pertsonak eta ia beti emakumezkuk. Orduan, ezin da esaten dugu nien sistema publiko komunitario bat, ezin dugu hori ulertu, erakundeek egiten ez duten lana egingo daben bolondrez multzo baten modun, baizik eta izan behar da, nire ustez, zaintza sistema eraldatzeak eskatzen dau, gure gobernantza ereduan ingurun pentsatzea, bestelako elkarrizketa eta espazioak irekitzea maila lokalin, udaletxetan, guzti hau beste era batera antolatzeko, eskatzen dau gizonen implikazioa esan duten mogun, eskatzen dau zaintza langileak entzun, aitortu eta hoien bizi eta lan baldintzak hobetzea, eskatzen dau zaintza lanak zaintzaren gaiari aitortza eta balio sozial bat ematea, horbe bai urratzak emateko, eskatzen dago, aldaketa pilo bat zaintzatik aratago eman beharrekoa, bai, ze argi daukagu zaintza sistema aldatuko dela, baldin eta bestelako eremu batzuetan aldaketak ematen badi, eta hor, osasun sistema, bera,
bueno, gizarte segurantza bera, gure fiskalitatea, gure eremu produktibu bera, errebisatu beharrekoak izango litzateke bai, baldin eta erdigunean kokatu nahi badugu gure bizitzan sostengarritasun hori, eta garapen hori. Nik uste dut ezin dela bakarrik aldaketak hor gelditu, eskatzen da bela beste eremu batzuetan elikaduran, bueno, bai, hori da. Politiketan, elikaduran, hezkuntzan, osasunean, eremu guztietan moduak eta harakatu eta eraldatu beharra aipatzen zenuen ere Zalan herri batzuetan zaintzara aldatzeko prozesuetan murgilduta dabiltzan Euskal Herrian. Non ari da ze saltza egozten edo, esperientzia bat partekatzekotan zein kontatuko zen diguke? Ez dakit, nik ezagutzen dut emaginetik parte hartzen gabiltzan prozesuak, eta gu hor momentu honetan egongo ginateke alako zaintza eraldaketa prozesu batzu bultzatzen, Andoainen, Usurbilen, Hernanin, Orion, gaude baita ere diagnostikoak edo egoeran azterketa egiten Larrabetzu, Bortziritan, Zaldibin, herri desentetan, eta egia da, mugimendu feministan aldarrikapen eta borroka horrek ekarri da bela sektore batzuetan gai honekiko ardura hartze bat, eta udaletxe batzuk hasi direla bizkate, udaletxe elkarte zabalduko nuke horre eragin espazioa, baina hasi dela bai gogo eta horiz geroz eta eremu gehiagoatan ematen, zaintzan inguruko eztabaida, zuezari ere bai adibide bat, eta nik uste dut, ondio eguneko gutxiengoa dan arren zaintzari buruz zaintza eraldatzeko asmoz abiatzen dizen prozesuak, hasiera on bat dile, egia da oso ikuspegi eraldatzaile eta feministatik egiten dela sarri, eta ez dakit zer azpimarratuko nean prozesu horretatik. Gu bentsat alegina egiten dugu lehen lerrun egon dizen zaintzaile horren ahotsa ekartzen, era ezberdinetan, izan maila profesionalin dabiltzanak, izan era irregularrin dabiltzanak, izan orduka dabiltzanak, jardun osora, zerbitzu publikoetan, eremu ezberdinetan dabiltzan zaintzaileen ahotsa importanti iruitzaku, entzutea prozesu horietan, baita zaintza behar handia daukazen pertsonak, adin txikikuk edo adin nagusikuk, igual era intensibo baten behar dabenak zaintza hori, ez dakit gizarte zerbitzuak, baina egia da, kritika bezala edo esango neuke, martxan ipintzen dago esan prozesu asko, mugatu dizela igual gizarte zerbitzuetatik ematen den laguntza eta zerbitzu eta baliabide horiek hobetzeko asmoz, edo horretara gure praktika asko horretan zentratu dizela, eta nik ustot hor jauzi bat emateko momentua badala eta zaintza ulertzen badago bizitza osoko behar baten moduan, bestelako ikuspegi batetik lanketak egiten hasi behar garela, gizarte zerbitzuetatik haratago, menpekotasunetik haratago, esan nahi dut, zaintza gehiago kokatuz bere zabaltasun osun, eta lehen esan duten modun, elikadura subirautzari begiratzi, garapen ekonomikoari begiratzi, eskatzen dugu beste ikuspegi bat, eta sarritan prozesu horietan berdintasun saila edo gizarte alorreko teknikariak parte hartzen dabe, baina ondio gelditzen da gai hau zehar lerrotasunera helduarik eta ez dakit nola esan egiturazko garrantzia eman barik, eta alkatetzak askotan eremu baten kokatzen daren eraldaketa prozesua da, eta ez herri oso baten funtzionamendua aldatu aldaben prozesu gisa, ez? Eta da, arnaz luzeko prozesuak izaten di, inundik inora ezin dana urtebetin soluzionatu, ez konpondu, ez ezagutu, eta horrek eskatzen dau, aldaketa batek beste bat egitea eskatzen dozku, eta eskatzen dau, hori, etengabeko
etengabeko lanketa bat izatea guzti hau. Aldaketak pauso txikitik hasten dira normalean beti, baina prozesuak eta gaur bitarte behintzat batez ere instituzio edo elkarte edo barrura begira eman direla iruditzen zaizu, hau da dauden laguntzak edo dauden aukerak bestera batera artikulatzearen norabidetik? Ez neban esango bakarrik barrura begira, baina bai nolabait menpekotasunan alor horretan kokatzen direnez urgentzia asko, igual hor bideratu, hor kokatu dilebe bai hasierako eraldaketa proiektuak eta ontxe badabilela hori pixkanaka aldatzen, ze behin hori egiten dozunin eta ez da behan sakontzen aztezarinin konturatzen zara, zaintza ez dela bakarri menpekotasuna eta zaintza beharrak izan aldile oso anitzak, oso bizitzako etapa ezberdinetan kokatuta daudela eta beraz danetan eman behar dile aldaketak, ez? Eta horregatik esaten eban igual fokatu garela hasiera baten gizarte zerbitzuen amplifikazio horretan edo, baina haratago begiratu behar dela, prozesu gehienak abiatzen di egoeran azterketa batetik eta hori garrantzitsua da, jakiteko zein den abia puntua eta identifikatzeko bai, zer egiten den instituzio mailatik, baina zer egiten den bai alor komunitariotik gaur egunin ja zaintzara begira, ez? Zer nik uste dut, gizarte zerbitzua di nolabait, parte txiki bat, zaintza sistema osun, eta hor, garrantzitsua da elkartetatik, pertsona artetik, nola alkar zaintzen garen begiratzi bai, eta pixkat zaintza sistema mikro horiek bai identifikatzi. Nik uste dut dagoen horretatik abiatu behar garela eta dagoen hori hobetzetik abiatu behar dela lehenengo lana eta gero ezinbestean jo behar dugula bai gauza berriak asmatzera. Baina importanti da identifikatzea zaintza konexio edo zaintza antolaketa mikro horiek, ez dakit nola esan. Esparruetan hausokideen artean ematen dana, zerbitzuetako langileekin ematen dana, ogia erostera noanean, lagun artean ematen dana, ez dakit, elikadura bankuetan ematen dana, guzti horiek bai, daukate garrantzia ez bakarrik alor instituzionalin egiten danak. Instituzioetatik arago egia da, alako prozesuak gero ez da gehiago entzuten direla, baina beste pauso batzuk ere ikusten ari garela, ez? Zaintza sektoreko langile horiek zelan kolektibizatzen ari diren, zelan hitzarmenen aldeko borrokak ekalera ateratzen diren, edo bestelako espazioak eta sareak eta akordioak eratzen ari diren udalerri ezberdinetan, ez? Aurreko batean beste solasaldi batean Gernikako esperientziaz hitz egiten ziguten, edo Araba mailan ere bai saretzen ari dene proiektu, espazio, foro guzti hortaz, beraz, badatoz zaintza eredu berriak, edo behintzat gaur egungo zaintza eredua kuestionatzen duten esparruak. Ere bai, urrengo liburu batean, demagun urte batzuk barru edo bihar auskalo noiz, Ainara, zuek eta libururen egileek zer rigatzen nahiko zenukete, zaintzari dagokionean. Zer gustatuko litzaizueke? Hombre, gustauko aten, nina guri behintzat, ez dadin bizitza eten liburu honetan jasotako errealitate asko atzean itxi dugu zela, ez litzatekela izango seinale txarra. Eta gustatuko aten bai hori, artikulazio publiko komunitario horretan sakondu dugunaren inguruan gogoetatzi eta horre mandin aurrera urratza jasoti, eta hori biharko ariketakin eta utopian pentsatzen, baina bai horti gustatuko aten pixkat eraldaketan apur bat begia jartzea, eta hemen aipatzen den bidegabekeria eta esplotazio batzuk guztiak espada bintzat, atzean utzita egotea, Bai. Bazakit beste ertzen bat, beste
errealitateren bat nahi duzune mai gaineratu, bestela hurrengo liburuaren zain geratuko gara, edo bakoitzak bere historioa eraldatzen jarraitzeko gonbida penarekin dituko zaituztegu. Hori da, ni gonbidatu bai liburua irakurtzera eta bereziki zaintzan inguruko herri egiten da borroka eta eztabaida horietara gehitzea, hor egosten dalako guzti hau. Gogo eta horiekin geratuko gara, zaintza eta beste 11 esparru eraldatzen jarraitzeko. Eskerrik asko, Ainara, Borbor Solasaldi ziklora hurbiltzeagatik eta aurrean zan ere, ari gehiagoren berri dugun. Ez zuei aukera guan